Eguraldi onarekin denoi gustatzen zaigu hondartzan, ibaian eta urtegietan bainatzea. Jarduera horiek baina arriskutsuak izan daitezke, ez baditugu arretaz egiten. Horregatik, aholku batzuk kontuan hartuko ditugu arrisku horiek ekiditeko. Lehenik eta behin, sorosle dauden lekuetan esaten dutenari kasu egingo diogu eta jarrita dauden seinalei erreparatu. Noski, lekua arriskutsua bada edo eta bainatza debekatua badago, ez gara sartuko, agindu hori errespetatu behar dugu. Kontuz, ur zurrunbilo, putzu, olatu horma eta korronteekin. Bestalde, uretan lagun arteko jolasak arriskutsuak izan daitezke, eta baita ondo ezezagunera salto egitea ere. Ondo gutxi edo harritsua egon daiteketa. Uretan ezarian sartuko gara beti. Digestioa egiteko behar diren orduak errespetatuko ditugu eta garondoa eta eskumuturrak bustiko ditugu. Igerien ez badakigu, ez dugu uretara jauzi egingo eta ez gara ur handietan sartuko. Itsasertzetik urrundu gabe ibiliko gara eta hobe norbaitekin egoten bagara. Koltxoneta eta flotagailuekin ez gara itsas barrenera sartuko, korronteak eta haizeak barrenera eramateko arriskua dugu eta. Eta noski, ez gara bainatuko, gehiegi jan edo edan badugu, ariketa fisikoa egin badugu eta nekatua bagaude, edota ekaitza badago. Uretan ez bagara ondo sentitzen, berehala aterako gara. Eta baten bat estu eta larri ikusten badugu, alarma deia egingo dugu, ahal den guztian lagundu eta noski 112 telefonora deituko dugu.